Egun danoi hasiko gara gaurko osoko bilkura. Lehenengo eta behin, azaroaren 25 dela eta eskerrik asko Jon, opariakaitik, liburuakaitik, beti datoz ondo emakumen jabetzarako. Lehenengoko puntura joko dugu. 2025 urriaren 31ko osoko bilkuraren akta onartzea. Bateko dago. Bigarrena, esleitu Amorebita Etxanoko udaleko etxezetzeko laguntza zerbitzuaren kontratua. Sonia, mesedez? Hau badakizuen bezala, prozesu guztia sarratu da, eta orain bakarrik dago onartzea, etxezetzeko laguntza zerbitzuaren kontratuaren esleipen barrize. Itxaso? Egunon. Luz eta zabal hitz egin dugu honen inguruan, ez da? Eta EH Bildu beti publifikazioaren alde agertu da, gai honetan. Bertotik eramaten dan zerbitzua, hobea izango delakoan, hori pentsatzen dugu benetan. Uztailean zerbitzua hau esleitzeko pleguak ez genituen onartu. Eta orain bez, hauek ez ditugu, oneri ere ezetza emango diogu. Publifikazioaren alde gaudelako alde batetik, langileen lan baldintzak hobetu ez direlako, eta zaintza zerbitzuaren dignifikazioaren apostua egin behar dugulako, benetan. Beste barrik. Eskerrik asko. Onartu 2026ko lanpostuen zerrenda. Jon, mesedez? Egunon guztioi, lanpostu zerrenda aurrekontuekin lotuta dagoen tresna da. Bertan 2026ko langile plantillaren aurreikuspena egiten da. Bertan ere lanpostu desberdinei egiten zaien egokitzapenak ere azaldu egiten dira. Puntu honen inguruan informazioa monzan antolakuntza batzordean eta orain bozkatu egin behar dugu. Eskerrik asko. Egunon guztioi. Lanpostuen zerrenda dela eta EH Bilduk hurrengoa adierazi nahi dugu. Udal honetan, euskararen erabilera normalizatzeko egiten ari den bidean, beharrezkoa da euskara teknikari bat gehiago kontratatzea. Lehenik eta behin, euskararen erabilera normalizatzeko oinarrizko legeak 10/1982 legea jasotzen du administrazio publikoek euskararen erabilera bermatu eta sustatzeko bete beharra dutela. Herritarrek bi hizkuntza ofizialetan artatuak izateko eskubidea bermatzeko. Hau da, euskararen foru legeek eta udalen euskararen erabilera araudiek tokian tokikoak langileek hizkuntza eskakizunak betetzea eta barne funtzionamentuan euskararen presentzia areagotzea ezartzen dute. Gaur egungo lankarga, Rafaren ausentziak areagotu duena, herritarren eskaera gero eta handiago eta egunerako administrazioen kudeaketen konplexetasun kontuan hartuta, teknikari bakarrarekin ez dira legea bete behar horiek behar bezala asetzen. Gainera, herri administrazioen euskalduntzeko planak, SP eta baliokideak argi adierazten dute udalak behar adina baliabide jarri behar dituztela hizkuntza politika eraginkorra garatzeko. Horregaitik, euskara teknikari bat gehiago kontratatzea ez da soilik egokia. Lege betebeharrak betetzeko herritarrentzako zerbitzu elebiduna bermatzeko eta hizkuntza normalizazioan aurre egiteko Joan da hori da, aurre egiteko, bai, azkenean hemen esaten duguna da, uste dut Rafa Kriston lana egiten zuela eta hainbat proiektu eta hainbat bete beharretan sartute egondala eta momentu honetan horren inguruan hankamotz gelditu dala Rafaren jubilazioak eta orduen berak eramate zituen proiektu eta hainbat ekintza bertan berea gelditzeko arriskua ez, bertan bera gelditu direla, ezta? Eta gero, bigarrenik,
Udal gobernuak, EAJ eta PSOEren artean adostutako lanpostuari dagokionez, hurrengoa esan nahi dugu. Behin-behineko langileen lanpostua herritarrekiko harremanetarako idazkaritzak izenekoa lanaldi erdiko dedikazio partxalekin urtean 33.919,78 euroko ordainsariarekin 2008ko maiatzaren batetik aurrera. Udaleko lanpostuetan Euskara Perfilaren egiaztapena langile guztiei eskatzea, eta aldi berean pertsona bakar bati baldintza hori ez esartzea oso koherentea ez den praktika da. Horrelako, salbuespen batek bi arazo nagusi sortzen ditu. Batetik, gardentasun falta eta bestetik bereizkeria sentimentua langileen artean. Euskara administrazioan txertatzeko helburu bidezkoa da, eta hizkuntza eskakizunak funtsezko tresna dira herritarrei zerbitzu elebidun eta kalitatezkoak bermatzeko. Hala ere, arauak denentzak berdinak izan behar dira. Norbait salbuespen moduan tratatzen bada, irizpideak arbitrario bihurtzen dira. Horrez gain, horrelako salbuespen batek ez du euskararen alde egiten. Kontrakoa, euskara normalizatzeko ahalegina ahultzen du, eta erakusten du hizkuntza politika ez dela serio eta koherentziarekin aplikatzen. Honek, herritarren eta langileen artean zalantzak sortzen du, eta euskararen prestigioa bera ere kaltetu dezake. Azken finean, udal batek erakunde publikoa den heinean berdintasuna, gardentasuna eta hizkuntza politika koherentea bermatu behar ditu. Horregaitik, hizkuntza eskakizunen aplikazioa justua eta berdinzalea izatea ezinbestekoa da. Honek gauza biek kontuan hartuta, ezetza bozkatuko dugu aurtengo 2026ko lanpostuen zerrendari. Eskerrik asko. Mesedez? Lehenik eta ben esan udaletxa daukan euskararekiko konpromisoa irmoa dela. Rafaren lana goraipatuko doni bebaer, Rafa Kristoen lan egin eban, baina bebai kontuan okin behar ditu beste gauza batzuk, komentatu dozu hori kontratazioaren inguruan. Udaletxe honetan, 10 langileetatik 9 euskara eskakizuna dauka, hor HPS-ko informean batzordean bidali izana hor esaten da 175 bat ukin beharko genukela eta 10etatik 9 daukagu. Eta gero eta egia da bikainekin hasi garela aurrera pausoak ematen, langileak eskakizun maila oso handia daukie, orduan euskararekiko produkzioa, testuen produkzioa be handitu egingo dugu, bikainekin bebai euskararen udal funtzionamedan ikustot handitu egingo dugula, eta baita ere euskaltegian gero eta ikasle gutxiago daukaguz, eta orduan be euskaltegia nik uste dut laguntza emango digu, berbataldekin gertatzen ari dira, Rafak eramaten zituen berbataldeak, eta orain euskaltegiak emoten da aukera hori aurrera jarritzeko. Beraz nik uste dut bai Irune, bai Naia lan handia egiten dauela, eta lan handia egiten jarraituko dutela. Eta nik uste dut bi teknikariekin, gehi egingo ditugun beste zerbitzu, bikain da adibide bat, Eluiar kontratatu da bikainen laguntzeko, nik uste dut euskara zerbitzua bermatuta dagoela. Eskerrik asko. Guk alde horretatik, Jon, gu azkenean egiten duzuna da privatizatu publiko izan behar dan gauza bat. Hau da, azkenean, kontratatu duzun bikain zerbitzu bat, nun langile batek udale honetan, eraman deuen lan bat, ezta? Nik uste dut, obadala, bertan langile bat eukitea, kontratazioetan edo azpi kontratazioetan jauzi barik. Gu lanpostu publikoaren aldeko apustua egiten dugu, horretan sinisten dugu eta horretan jarraituko dugu. Eta gure ustetan, ezinbestekoa da Rafak eta goraipatu berriz ere Rafarak egindako lana, hortaz Rafaren lanpostu beteko duen beste pertsona baten beharrezkoa eta ezinbestekoa ikusten dugu. Horregaitik gaur hemen argitu ditugun argudioak. Eta gero egia da, 190 edo presentzia nabarmena igondala eta momentu honetan dana dago betzeko, baina posi dagoen gauzen egoerakin, baina ezin dugu salbuespenik sortu. Salbuespenak sortzen ditugunean, azkenean bertan dauzen langileen artean esan du, zaitik nire eskatuten dozti eta besteri ez. Orduen horrek gauza guztiez aiestuteko, berrezten gara lehen esandakoagaz, ezinbesteko da langile eta langile gehienak eta guztiek euskarak gai izatea idatziz eta hoz. Eta horretan gu bentsant horretan lanean jarraituko dugu
eta horretarako ere prestekungo gaituzue edo zer proposamena eta dozen gauza egiteko, beste barik. Eskerrik asko. Nik privatizazioa esatea baino gehiago esango nuke batzuetan errekurtsoak ondo banandu behar direla, eta batzuetan beste leku batzuetan jarri behar direla, eta batzuetan bai beste zerbitzu edo beste enpresa batzuetan, ezakit, errotu behar garela bai laguntza emateko. Hemen bakoitzadeko bere iritzia eta gurea eskerrik asko. Mila eskerrik. Parkatu. Sí. Bueno, yo quería decir que esto ya se trató más veces. Yo lo traté con vosotros, en el Pleno de Constitución del Ayuntamiento se aprobó y tiene los informes favorables del Gobierno vasco. No sé, la verdad, ella, igual el PL no es suficiente, pero sabe euskera y lo habla y, vamos, no sé dónde está el problema con el euskera con ella, pero en fin, porque tiene los informes favorables del Gobierno vasco, no entiendo. Bueno. Eskerrik. Laugarren puntora joko dugu. Hasiera batean onartu Amorebieta Etxanoko udalaren 2026-rako aurrekontu orokorra. Miren mesedez. Bueno, egunon guztioi, gaur osoko bilkuran azaroan 25 gure udalerriaren hurrengo urteko garapena markatzen duen puntua daukagu. Udal aurrekontuaren eztabaida eta onarpena datozen hilabeteetako jarduerak arautzen dituen tresna. Lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkiet era batera edo bestera 2026-rako aurrekontu proiektua egiten parte hartu duten pertsona guztiei eta aipamen berezia egin nahi nieke udal honetako kontu hartzailetza eta diruzaintza arloan osatzen duzuen lankide guztiei eta eskerrik asko. Onartzera gatozen gaian sartuta, 2026-rako Amorebieta Etxanoko udalak ia 36 milioiko aurrekontua dauka, 35 milioi 998.800 eurokoa, 2025-eko aurrekontuarekin alderatuta 6,36ko igoera dauka. 2026-rako aurrekontu proiektuak 7 ekintza ardatz ditu eta kontuan izan dira 2023-2027 agintaldi planarekin bat egitea eta mundu mailako ezegonkortasun politikoa herritar guztiei eragin diezaiekena. Udalerri honen iraunkortasunerako Amorebieta Etxanoko ekintza planak 17 GJH-tatik edo ODS-tatik 14 hartzen ditu eta aurrekontu proiektu honetan ere aztertu dira zeintzuk eta nola. Amorebieta Etxanok etorkizunari begiratzen dio, eta aurten proiektu berri batekin, ametsetatik herrira, gure herriak hurrengo urteetan nolako izan behar duen zehaztea helburu duen prozesu parte hartzaile eta estrategiko batekin. Aitortu behar dut, honetan ez garela batere berritzaileak, gure lan modua baita etorkizunera moduren batean aurreratzea eta planifikatzea. Bere momentuan, orain dela 21 urte, David Latxagaren gobernu taldeak egin zuen topaketa proiektuarekin eta horren ondorioz gaur egun udalerria oinezkoentzako ingurune irisgarri eta atsegina bilakatu da. 20 urte beranduago, ametsetatik herrira dago martxan. Udal gobernu taldeak bultzatutako ekimena, Amorebieta Etxanoko etorkizunari buruzko hausnarketa irekia honako helburu duena. Nola bizi nahi dugun, zer zerbitzu eta gune behar ditugun, komunitate gisa zer erronka ditugun eta nola ekin diezaiokegun gaurtik aurrera etorkizunari begira. Amorebieta Etxanok bizitzeko herririk onena izaten jarraitzea nahi dugu. Horregatik, gure udalerria eraldatzeko proiektuen aldeko apustua egiten dugu, Urgozo udal espazio balioan iztun berriko obrekin amaituaz. Gure bizilagunentzako zerbitzuak hobetzea albidetuko duten jarduerak, gure herriko elkarte sare zabala barne hartuko duen espazio bat eraikiz, herritarrei zuzendutako ekimenak garatzeko. Are eraldatzaileagoa izango da, Carmen kalea berurbanizatzea Zornotzarrentzat. Espazioaren urbanizazio berriak izaera naturalizatuagoa izango du 2030-erako Europako agendan proposatutako jasangarritasun jarraibideen ildotik, airearen kalitatea eta hiri ingurunea hobetuz. Gainera, udan beroa murrizteko itzalgune gehiago sortuko dira, espazio erosoagoa eta osasungarriagoa izan dadin erabiltzen duten pertsonentzat. Jarruketa hau, udalak udalerriko zentroa pertsonekiko eta ingurumenarekiko irisgarriagoa,
seguruagoa eta begirunetsuagoa den gune bihurtzeko egiten duen etengabeko lanaren barruan kokatzen da. Amorebi eta Etxanoko familiak gure lehentasuna dira. Eta horretarako, gure bizilagunen bizikalitatea hobetzeko jarduerak egingo ditugu. Entzun egiten ditugu eta aurrekontu honen parte dira Arkalaz esparruan. Horregatik, haur zornotzarrentzat ur jolasgune berri bat sustatuko dugu skatepark inguru honetan, udan iritarragorako jolasgune berri bat eginaz. Nola ez, bide publikoen berritzelanekin jarraituko da, hiri altzariak eta erriztapena egokitu, berritu eta kalitate estandarrak mantentzeko. Gainera, aisialdirako espazio berriak sortuko ditugu, ala nola merenderoak bi udal enplegu programen eskutik. Amorebi eta Etxanoko lurralde kohesioa sendotu egiten da urtez urte egindako jarduketen ondoren, eta hildo horri jarraituko zaio. Urritxe berrirbanizatzeko proiektu eginez, barne hartuko dute ibilbide seguru eta irisgarriak sortzea, atxeden guneak jartzea eta inguruko estetika eta erosotasuna hobetzen dituen hiri altzari berriak jartzea. Landaretza gehiago ere jarriko da. Etengabeko hobekuntza da egunero lantzen den tresnetariko bat, eta horrela izango da 2026an ere. Gure zerbitzu publikoen kalitateari eutsiko diogu publiko guztiei zuzendutako programekin, Amorebi eta Etxano osoan, hirigunean eta landa eremuetan ere. Familia Zornotzarrek artikulatzen dute gure udalerriko bizitza eta gizarte bidezkoagoa eta kohesionatuagoa bilatzen dugu. Udal aurrekontuaren erdia horretara bideratuko da. Zehazki, hiritartasunerako aurrekontuaren herena gizarte ekintzetara bideratzen da, arlo horretako 3 eurotik bat familia Zornotzarretara Amorebi eta Etxano bidezkoagoa eta kohesionatuagoa izateko helburu irmoarekin. Amorebi eta Etxano erreferentea da kulturan, kirolaren eta gizartearen arloan, eta horretarako programazio zabala garatzen dugu. Jarduera horren osagarri, udalerriko elkarte ugarien implikazioa handia dago, programazio hori osatzen baitute eta aurrerantzean ere haientzat izango dira garapen publikorako behar diren diru laguntzak. Amorebi eta Etxanoren etorkizuna axola zaigu, etorkizunerako nahi dugun udalerria axola zaigu, ametsetatik herrira eta hasitako bide horretan Zornotzar gazteen laguntza izaten jarraituko dugu. 2026an zuoken aldeko apustua egiten jarraituko dugu, auzotaxi zerbitzua zabalduko dugu, haien beharrei erantzuteko eta haiek sortu duten eta beren kezkei erantzuten dien online informazio guneari helduko diogu. 2026erako Amorebi eta Etxanoko beharrei erantzuteko aurrekontu bat daukagu eta Zornotzako bizilagunak jartzen ditu erdigunean. Euren eskaerei erantzuna emanez eta beraien entzute aktiboarekin jarraituz. Arkalaz herrigintzan bateginez jarraituko dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ego? Egun ondan hori. Aurrekontuak edukiz baloratzen hasi baino lehen bi kontutxo ez. Bat, gure eskerrona adierazi nahi diogu, nola ez teknikari eta udal langilei, egindako lanari, badakigu gainera batzuek egoera oso zaietan lan egin behar izan duzuela, ez genuen gutxiago espero, baina beti maila ematen duzu ez. Eta era berean jakin ezazue hemen aurrekontuei egin diezaiek egun edozein kritika politikoa izango dela, langileen lanetik aldendutako kritika eta beraz, norbaitek demagogia egin nahi izango baldin balu argi utzi nahi dugu, hasieratik edozein kritika politikoa izango dela eta ez langilei bideratutakoa, ez? Hori alde batetik eta bestetik edukian sartu aurretik ere beti eta urtero esaten dugun bezala EH Bilduk salatu nahi du aurrekontuak prestatzeko izan duen denbora eskasa ez. Badakigu bidean zeinbat arazo eman direla, elegite desberdinak eman direla, baina ez da berria. Beti ere berdina plazaratzen dizuegu, berdina esaten dizuegu, denbora gutxi izaten dugu aurrekontu hauek aztertzeko eta hala ere bideratzea lortu izan dugu, ez?
Hori esan da, eta ja mamian edo aurrekontuen mamian sartuz, guk aurrekontu hauei ezetza emango diogu, ez? Bi arrazoi nagusi medio. Bat, ez delako gure eredua, beste eredu baten, hau da, eredu edo helburua herri honen baliabide ekonomikoak, politika sozial, feminista eta kultural eta ingurumenari zuzendutako aurrekontu batzuk aurreikusiko genituelako guk, zementu eta mako proiektuetatik aldenduta dauden aurrekontu batzuk aurreikusiko genituzke. Eta bi, eta deigarriena ez, hau bideratu nahian aurkeztu izan ditugun emendakinei zuzenean eta inolako azterketa gabe muzin egin diozuelako, ez? Behin eta berriro miren erabili duzu arkalaz hitza, ez? Behin eta berriro goiz gau erabiltzen duzue, baina egia da etengabe ustutzen diozuela hitzari esan nahia, ezta? Iaz, haua bete zitzaizuen aurrekontuekiko proposamenik, inolako proposamenik egin ez genuelako, ez? Aurto nahitzitik proposamenak luzaratu edo plazaratu dizkizuegu eta ez duzue bakarra onartu. Bakarra ez da. Eta orduan, zertarako izango gara propositiboak. Hemendik eta urte batzutara gure proposamenak zuena egiteko, zelaietako parkinaren publifikazioarekin gertatu den moduan. Ez dakit azkenean, benetan komeni zaigun propositiboak izatea, edo ez. Gero, aitzaki gisa, gure emendakinei ezetz esateko aitzaki gisa, behintzat batzordean ez, zehazgabetasuna ere egotzi diguzu ez. Honen arira, kuriosua iruditzen zaigu edo paradogikoa iruditzen zaigu, guri zehazgabetasuna egostea, 2025 urtean guztira, 21 kreditu transferentzia eta kreditu gerakinen eranzte onartu dituzunean. 8 milioi euro, baino gehiagoko kreditu transferentzia eta kreditu gerakinen eranzte. Orduan zehazgabetasuna gurea, ala zuena. Deigarria iruditzen zaigu baita ere, miren, zuri zuzentzen zaizu alderdi politikoko arduradun moduan. Iruditzen zaigu, diruan on jarri eta nondik kendu eskatzea guri, PSE-ri bere proposamenak onartzeko eskatu ez dio zuenean. Honen esanetan, PSE-ren esanetan, proposamen gehienak onartu dizkiozue. Baina guri exigitzen diguzuen zehaztapen ekonomikorik gabe. Behintzat, aurrekontuetan, PSek aurkeztu dituen proposamenak eta baiezkoa eman diozuenei ez dira aurrekontuetan inondik inora agertzen. Horri larria deritzogu. Nola bideratuko dituzue? Kreditu transferentzia berrien bitartez? Orduan berriro ere zehazgabetasuna norena. Gurea, ala zuena. Hala ere, uste dugu Zornotzako herriak badaukala gure proposamenen berri izateko eskubidea eta banan eta gehiago luzatu gabe laburtzen saiatuko naiz, ez? Bueno, politika sozialei dagokionez, gure emendakinetan edo zuzenketetan gure programan horrela eraman genuelako eta beti edo aurrek urtean ere mentzio egin geniolako eskatu dugu etxezetzeko zerbitzua publifikatzea, ez? Beharrezko deritzogulako zerbitzua bera duintzea. Zerbitzua bera duintzea langileen eskubideak bermatuz eta erabiltzaileen eskubideak bermatu nahiean, ez? Era berean, eta feminismoari dagokionez, beharrezko da, eta aurrek urtean ere berdina helarazi genizuen, bertarako beharrezko ikusten dugu emakumearen etxe baten sortzea, ez? Eta horretarako emendakinetan eskatu genuena da, horren inguruko horri partida bat eskaintzea, batez ere, hasteko azterlan bat egiten nola eta ze irizpidepean burutu daitekeen emakumeen etxe hori, ez? Bestalde, eskatu genizuen ere, arlo sozialari begira, eskatu genizuen, arreta psikologikoaren beharra ikusita eta behar sozial bat dela ikusita partida bat aurre ikustea. Ulertzen dugulako osasuna eta batez ere osasun mentala demokratizatu beharra dagoela. Hau da, denek, ez bakarrik baliabide ekonomiko oparoak dituztenek, denek izan behar genukelako osasun mentalerako eskubidea. Gero, ingurumenari dagokionez ere,
politika desberdinak edo partida desberdinak aurrikusi edo proposatu genizkizuen, ez? Adibidez, OPE baten bidezko ingurumen teknikari baten kontratazioa, ursarearen berriztapen progresiboa, gure ondare naturala beste aldera toki estrategikoen lurzoruak erostea, edo eta ingurumenari buruzko informazio bulega baten eraketa. Izan ere ikusten dugu dal gobernu honek ingurumenari ez diola apenas ezer dedikatzen. Eta hemen ere gure erantzuna ezezkoa izan zen. Hiritartasunaren ikuspegitik, eta hau honi bere biziko garrantzia eman nahi genioke, etxebizitzaren inguruan ikerketa sakon bat bideratzeko partida bat jasotzea ere proposatu genizuen, ez? Argi dago etxebizitza behar sozialeko arazoa dela, eta galdetegi eta inkestetan, adibidez gizakerreko azken inkestetan, plazaratu da arazo nagusienetariko bat dela etxe bizitzaren egoera. Baina, zuek inkestetatik ere argi dago nahi duzuena hartzen duzuela. Gero, proposatu genizuen ere karpa baten erosketa. Izan ere, urtero Zornotzan ekimen soziokultural pila bat egiten dira, eta ekimen soziokultural horietarako beti alokatzen da karpa bat. Ordurako, egin diren, Zornotzan aurreikusi diren, ekimen soziokultural guzti horietarako karpa bat erosita baldin bagenu, karpa hori ordurako ja amortizatuta egongo litzateke. Hala ere, beti ere alokatu egiten da. Eta uste dugu hori dela baliabide ekonomikoaren kudeaketa eskasago bat egitea, ez? Horri ere, horren inguruan ere ezezkoa jaso genuen. Lurraldari dagokionez, izerreko eraikinari erabilera anitzeko eraikin izaera emateko partida jasotzea ere proposatu dizuegu, eta honi ere ezetz esan diguzu. Ez, etengabe, adibide gisa, etengabe frontoia etengabe hipotekatzen da frontoi izaera ez duten ekimenetarako. Horrek suposatzen duenarekin, eta elkarteak, hortan ibiltzen diren elkarteak behin eta berriro kejatzen dira, ez? Orduan, bai beharrezko ikusten dugu multiusos deritzon eraikin baten beharra, ez? Eta, uste dugu izerreko eraikin hori hortarako erabiltzea aproposa izango litzatekela, ez? Gero, auzoetan inbertitzea ere proposatu dizuegu. Lehen eta bigarren mailako auzorik egon ez dadin, ez? Eta hori gizakerren inkestan ere jasotzen da, ez? Herritarrek arazo larri gisa ikusten dute ere auzoetan eman daitezkeen edo ematen diren gabeziak, ez? Batez ere auzo batzuetan. Eta bukatzeko, langilerian ere langileriari begira partida bat jasotzea aurreikusi genuen, batez ere administrari laguntzaileen aferari irtenbidea emateko, ez? Behin eta berriz esan dugu, esparru desberdinetan, batzorde desberdinetan, administrari laguntzaileak administrari lanak egiten dituztela. Eta lan konpentsazio hori, lan gehiketa hori etzaiela konpentsatzen, ez? Orduan hortarako ere partida bat aurre ikustea proposatu dizuegu, eta horri ere ezezko esan diozue. Mentzio egin diozuan Latzagaren ibilbideari, nola bideratu eta nola amaiera eman, guk zentzu honetan Andoniren ibilbideari jarraituko baldin bazeniote ere, eskertuko genizueke, ez? Eta kasu honetan, zuzenean interpelatu nahi dute zoe, izan ere zoek honen aldeko, behin baino gehiagotan honen aldeko apustua egin du, hau da, langile administrari laguntzaileek administrarien lanak egiten dituztenean lan horiek ordaindu egin behar zaizkiela, ez? Diferentzia hori ordaindu egin behar zaiela. Gustatuko litzaidake jakitea zoek kasu honetan ere jarrera berdina mantenduko lukeen. Eta hori dela eta beste hainbat arrazoiagatik miren gustatuko litzaiguke guri banan-banan boskatzea guk aurkeztutako emendakinak. Posible delako agian analizeak baldin eta bere jarrera mantentzen baldin badu puntu honi dagokionean, igual posible da honen inguruko eztabaida piztu eta partidetan jasotzea, ez? Aurrekontuetan plasmatzea. Eta hau esan da, eta ja bukatzeko azken gauzatxo bat, ez? Eta batez ere, Jon, zure lasaitasunerako. Aurreko osoko bilkuran, adierazitako moduan, EH Bilduk uko egingo dio bere liberatuaren soldata igoerari,
Eta erabaki dugu soldataren, guri dagokigun soldata igoera hori, etxezetzeko zerbitzua planifikatzeko proposatutako partidara bideratzea. Eta posible, ez baldin bada, ez dituzuelako onartzen, eta hori ematen du, zuzenean emergentzia sozialetako partidara bideratzea. Guk esaten duguna egiten dugu. Zuek jon, zuen partida igoera, zuen soldata igoera aurrekontuetara bideratzeko edo uko egingo diozue? Guk ez dugu inoiz esan hori bideratuko genukela edo nora. Galdera bat da, egiten duzuen edo ez. Bueno, eta hau esan da, beste gabe. Eskerrik asko. Ez eskoa bozkatuko dugu. Alicia, mesedez. Besterik ez, Aleo. Vale. No voy a polemizar, ¿vale? Pero una cosa, no creo que nadie me haya oído decir que todo lo que el Partido Socialista ha propuesto para estos presupuestos se le haya admitido, porque nada más lejos de la realidad. No sé quién me lo ha oído decir, porque hasta donde yo llego, 2 proyectos, nada más. O sea, lamento muchísimo oír que al Partido Socialista se le ha dado todo lo que ha pedido, porque además llevo arrastrando de otros presupuestos, huertos lúdicos, en el cementerio, o sea, en fin, que no quería polemizar, ¿vale? Y en cuanto a lo de los auxiliares administrativos, sí lo he pedido y lo seguiré pidiendo. Lo he pedido, por supuesto que sí. Se me ha explicado por activa y por pasiva que hasta noviembre del próximo año no se va a poder hacer. Esa es mi respuesta, ¿vale? Se me ha explicado, me lo han dicho, si no se puede hacer, yo he dicho cuánto cuesta, no se puede, lo siento, ¿vale? Es que ricas. Ez begozteko zuitza. Alicia, mesedez, o Alicia, Alba, mesedez. Bueno, egun on danori, gracias a los técnicos y a las técnicas que año tras año hacéis un trabajo impecable en los presupuestos, en todos los ámbitos, pero sobre todo en los presupuestos, que además sabemos que las condiciones no son las mejores. Este año nuestro grupo ha reflexionado mucho sobre las propuestas realizadas en los últimos ejercicios, nuestras propuestas y su puesta en marcha por parte del equipo de gobierno, y hemos llegado a la conclusión de que en unos presupuestos donde las inversiones están tan calculadas y otras partidas tan ajustadas es casi contraproducente realizar cualquier aportación que se deja en el cajón y sobre las que apenas hay tiempo material para trabajar. Ha habido ejercicios en los que hemos mostrado nuestra disposición a colaborar en que los presupuestos municipales se aprobasen por una amplia mayoría, y nuestras propuestas han sido apartadas en diferentes ocasiones. En cuanto a las propuestas de mis compañeras de H. Bildu y del PSE, queremos remarcar que estamos en la misma línea de trabajo y que nos enorgullece que los 3 grupos tengamos entre nuestras prioridades pues la mejora de los barrios, el cuidado de las trabajadoras municipales, como habéis comentado, la equiparación de las auxiliares administrativas con el trabajo de administrativas que realizan, la preocupación por la salud mental, como habéis comentado, con los bonos psicológicos, de atención psicológica, los huertos lúdicos, la casa de empoderamiento para las mujeres, la publificación del servicio de ayuda a domicilio, etc. Asimismo, en las inversiones comprometidas para el año 2026 está, como habéis mencionado, la puesta en marcha del Polideportivo Urgoso, proyecto en el que año tras año nos hemos mostrado contrarias, no tanto por la percepción de la necesidad de la ampliación de espacios deportivos, lo cual es un hecho innegable, pero sí la creencia de que con un estudio que para nosotras llegó tarde, el proyecto hubiera cubierto unas capas de necesidades que creemos que Urgoso no va a cubrir, por una cuestión de espacios y de que, por suerte, en Amorebieta los grupos deportivos pues cada vez son más numerosos y cada vez tenemos más gente que lo practica. Por otro lado, el proyecto de la calle Carmen es un escollo también para nuestro posicionamiento a favor, ya que nuestro grupo lo considera como no prioritario. Conocemos, y así lo comentamos en la última comisión de organización, que la falta de normativa al respecto impide que el proceso presupuestario sea un proceso participativo para los demás grupos municipales. No hay reglamento en cuanto a las enmiendas, ni hay posibilidad de presentar una enmienda a la totalidad, que sería el formato que nosotras hubiéramos elegido para estos presupuestos, por no estar de acuerdo con el propio modelo en sí, por lo que si de este pleno pudiese salir un acuerdo explícito de modificación de la normativa municipal actual materializada en su ROF, pues nosotras nos daríamos por satisfechas. Mientras tanto, nuestro voto es contrario a este presupuesto. Eskerrik asko, Alba. Vale. Egunon. En primer lugar, mi agradecimiento a todas y todos los trabajadores del Ayuntamiento, en especial a Irune y a Alex. Betty, mil esker siempre. Los presupuestos no solo son una serie de cifras y partidas, sino que muestran un compromiso responsable en el gasto, manteniendo todos los servicios que se prestan y poniendo en marcha otros que son necesarios y ajustado en los ingresos. El presupuesto es una de las herramientas con las que cuenta el Ayuntamiento. Permite planificar y ejecutar los servicios públicos, garantizar la estabilidad financiera, acometer inversiones.
El objetivo de estos presupuestos es mejorar la calidad de vida de nuestra ciudadanía. Las personas siempre son y serán nuestra prioridad, la atención social y la igualdad. Los recursos públicos se tienen que gestionar siempre de manera eficiente y estos presupuestos son el reflejo del esfuerzo y compromiso con nuestra ciudadanía. La protección social es un derecho básico y en ello estamos comprometidos siempre. El día a día de nuestros ciudadanos es lo más importante, sus necesidades básicas y primarias. Los servicios públicos que ponemos en marcha tienen que ser cada vez más y mejores. Tenemos un pueblo cada vez más sostenible, habitable, humano, con más y mejores servicios, moderno y atractivo para vivir, invertir y crear riqueza. Por todo lo expuesto, el Partido Socialista dará su voto favorable a estos presupuestos. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Ali. Kontutxo bat, batez be, azteko prozedimendu aldetik, ez? Norbait interpelatzen duenean eta erantzuten zaionean prozedimendu aldetik erantzuna jarraian eman behar zaio. Batez ere oso prozedimentalista jarri zaretelako aspaldian. Hori batetik eta gero Alizia, zuri erantzunez, nik ez dut esan denak onartu zaizkizunin. Nik esan dut, zure proposamenetatik batzuk onartuak izan direla, eta onartu diren hoietarako, onartuak izan diren hoietan, edo gehienak, zezuk, uste dut lau plazaratu zenizkigula batzordean, eta zenigun lau hoietatik ez dakit, 2-3 buruzari natzaizu orain. Eta esan dudana da, onartu zaizkizunetan, Alizia, zuri, ez zaizula galdaetzi, hau da, ez zaizula exigitu, guri exigitu zaigun gauza berdina onarpenerako. Guri, zehazgabetasuna leporatu zaigu, zure partidak onartzerako orduan, exigitu ez zaizun prozedimendu batetarako. Hori bakarrik esan dut, ez dut esan zuri guztiak onartu zaizkizunik. Eskerrik asko. Ester Meza? Bai, bueno, zuen interbentzioari erantzuna, miren eri esan dut zu, baina, bueno, da mailen moduen udale gobernuan postura esango dut. Egunon, udal aurrekontu orokorra ez da dokumentu tekniko bat bakarrik. Gobernu ekintza planifikatzeko eta kudeatzeko tresna nagusia da. Horren bidez, baliabide publikoak antolatzen dira, lehentasun politikoak zehazten dira eta herritarrekin hartutako konpromisoak beteko direla bermatzen da. Zer lehentasun defendatzen ditugun, nor jartzen dugun erdigunean eta guztien baliabideak nola kudeatzen ditugun adierazten du. Eta gure kasuan, aurrekontu hauek argi eta garbi adierazten dute, Amorebieta Etxanorekiko erantzunkizunean eta konpromisoan oinarritutako gobernatzeko modua serioa dela. Urteko aurrekontuak aurreikusitako sarrerak eta udalaren gastu baimenduak finkatzen ditu. 2026ko ekitaldirako aurrekontu proiektua ia 36 milioi eurokoa da, eta honako irizpide hauen arabera antolatuta dago. Finantza egonkortasuna, gastuaren eraginkortasuna eta udalerriaren helburu estrategikoekin bat etortzea. Honek dira hain zuzen ere, kohesio soziala, hiri eraldaketa, iraunkortasuna, irisgarritasuna eta zerbitzu publikoak indartzea. Gainerako talde politikoen aldetik zuzenketak jasotzeko epean, udal aurrekontu hobetzeko asmoz, talde guztiei eskatu genien beren proposamenak serioak, errealistak eta arduratsuak izan zitezen. Edozen gastu gehikuntzarekin batera, finantza oreka bermatzeko beharrezko doikuntzak egin behar dira. Diru sarreren eta gastuen baturak bat etorri behar baitu nahi da ez. Kontrakoa batera zina da kudeak eta publiko fidagarri eta zorrotzarekin. Zuek aurkeztutako dokumentuan, zuen alderdiak 654.000 euroko balioa duten lau zuzenketa planteatzen ditu. Besteak beste, lurrak erostea, horniduran inbertsioak, karpa bat erostea eta administrari laguntzaileen egokitzapen ekonomikoa. Hala ere, zuen idazkian jasotako gainerako neurriak ez daude baloratuta, eta beraz, aurrekontuaren gutxieneko zorroztasunetik ezin dira zuzenketa txertagarritzat hartu. Ez da zehazten zenbat handitu beharko litzateken eta proposamen horiek finkatzeko zer partida edo murrizketa beharko lirateken. Horregaitik ezin dira sartu aurrekontu proiektu onartzeko eztabaidan. Aurrekontu bat egiteak lehentasuna ematea dakar, baliabideak mugatuak baitira. Behar bezala baloratuta dagoena bakarrik txerta daiteke. Kontrakoa, finantziazio zehatzik gabeko neurriak aurkeztea, populismo, ardugabekeria edo udalarre kontu baten oinarrezko lanketaren ezjakintasun gisa interpreta daiteke. Azterketa zehatz batean sartu gabe, azpimarratu behar da, gizartekintzaren eremuan ez dagoela erantzun gabeko premiarik. Aurrekontuan jasotzen dira etxezetzeko laguntza zerbitzuaren kontratu berriko orduak indartzea. Gizarte larrialditerako laguntzetarako zuzkidura nahikoa eta 6 eta 18 urte bitarteko dibertsitate funtzionala duten adingabentzako tratamenduetarako laguntzak.
Administrari laguntzaile dagokienez, aurrekontu proiektuak bere baitan hartzen du hartutako konpromisoa betetzeko behar den partida. Zein partidatatik kendu behar den aipatzen duzuen atalean, zuen proposana gutxienez ez da oso zorrotza, gauza ezina dela ez esategaitik. Eskatzen da, Carmen Obran hartutako kontratu bete beharrak ez betetzea. Azterlanen eta lanen partida murriztea, egindako lanen eraginkortasun txikia oinarri hartuta. Ondorio hau ez dakigun nondik atatzen duzuen. Jarduera soziokulturaletan gehiegizko gastua makrokontzertuetan esaten duzue. Amore Bitatxanon ez dugu makrokontzerturik gogoratzen. Amore Bitatxano herri bizia eta dinamikoa da, eta dinamismo horri eutzi eta bultzatzen aldeko apustu sendoa egiten jarraituko dugu. Zornotzarrei kultura eta isialdi aukera desberdinak eskaintzeko. Familia zornotzarrak gure lehentasuna dira. Horregaitik, gure bizilagunen bizikalitatea hobetzen duten jarduerak bultzatzen ditugu. Urtero egiten dizkiguten eskaerei erantzunez. Hildo horretan, adibide bat, ur jolasetarako gune berri bat garatuko da skate parkearen inguruan, udako gune ludikoa, hiritarragoa eta egungo beharretara egokitua. Gure ustez hauek dira Amore Bitatxanok behar dituen aurrekontuak. Gizarte beharrak bermatzen dituzte, auzoen arteko kohesioa eta lurralde oreka bultzatzen dute eta udalerria eraldatzen laguntzen dute. Irisgarritasuna, oinezkoen mugikortasuna eta gure bizilagunentzako gune berdeagoak, osasungarriagoak eta iraunkorragoak sortzea sustatzen dute. Ametsetatik herrira, Arkalas. Eskerrik asko, Ester. Bego, mesedez? Labur ez, zehazgabetasunari dagokionan ja esan behar genuen guztia, ez? Baina berriro ere mai gaineratu nahi dut, ze oso kurioso iruditzen zaigu, zehazgabetasuna erabiltzen duzuela aitzaki modura gure emendakinak ez onartzeko, baina aldiz zoeri ez diozu esan nondik atera behar dituen partidak, nondik kendu behar duen dirua, nondik proposatzen duen ateratzea, guri bai. Baina, bueno, desberdintasunak nagusitzen dira esparru honetan eta beste hainbatetan ere. Gero, beste gauzatxo bat, esan duzue, ez dituzuela gure emendakinak onartu, gaizki ulertu ez baldin badut, ez dugulako behar den prosegimendua jarraitu, ez dugulako esan partidak nondik atera eta nora bideratu behar diren. Okerrez, baina, ez? Ez. Esaten zana da, osoan ezesko esaten jakela. Baina bai egin diozue mentzioa horri, ez? Gauza batzuk zehaztuta dauela, baina beste asko ez da. Bale, horren arira esan nahi duguna da, ez dauela prozedimendu konkretu bat, edo araubide konkretu bat, edo marko juridiko konkretu bat, zeinetan zehazten dugu, aurrekontuen emendakinak zelan aurkeztu behar diren, beste gabe. Beste adierazpenik. Eskerrik asko. Lehenengo eta behin gure emendakinaren inguruan guk argi geneukan, eta hori plazaratu gendun batzordean, argi geneukan gure emendakinaren zati edo kopuru handienak ezinezkoak zirela. Zergaitik, momentu honetan aurkeztu dozuen aurrekontua oso baldintzatuta dagoelako diruz. Eta pagenekin lurrak erostea, atzo gainera PTP-ko urten zan, lurrak, udalak, gestio handiago ekin berko lukela Zornotzako basoetan eta landagunetan, eta horrekin bat egiten dugu, horretarako partida hori bideratzea proposatu gendun. Ikusten gendun, baita ere ur saneamenduare berriztutea eta oindala gitxi, Orobio zen, kristona gertatu zen, eta horbe zoritzarrez odiak nahiko egoera kaskar baten dauz, orduen proposatzen dugu pizkanaka hoiek atontzea. Ta esaten badozue, nondik atera behar dugu 300.000 euro? Ze proiektu dago 300.000 eurokoa? Ur jolasana. Ur jolasan kontra gauz? Ez. Baina da lehentasunen arabera. Orduen, gure emendakinak horre gauza guztiek kontuan hartuta prest egon ginen eta horreitik esan genduen puntuz bozkatzeko, ze gauza asko ziren proiektuetara bideratzeko. Zenbat diru dago proiektu eta lanetarako partida guztiak kontuan hartzen baldin badoguz? 7.000 euro. 7.000 eurotik ataratea 20, zenbakitara, ez dakite sartzea, baina aztertu beharko zan,
emakume etxean honegin eta zertarako, helburuarekin, ikerketa bat. Beste ikerketa bat, zelan eraman aurrera gure proposamena eta berrezti egiten dugu gure programan etorritako izerbekoaren funtzionamentua, anitza izango den espazio bat erabiltzeko, horretarako. Baita ere, partida oso txikia adibidez eta oso garrantzitsua guretzako langilentzako dirua, eta bar, guk, emendakinan banan boskatu bagenitun, prest egon ginen gauza batzuk albo batera izteko. Baina ez genuen eukin aukerarik. Eta bat egiten dut, batez ere albak botatakoagaz eta baita rom edo rofa, aldatzeko proposamena horretan bat egiten dugula eta ia arautzen ditugun hurrengo urteetan eztabaida edo batzordean emon zen eztabaidea ekiditzeko. Berdin badaukagu legea zein dan eta zein dan prozedura usteot danontzako egokiagoa izango litzatekela. Eta indefinizio faltan eta bai Alicia arazoeko zu bi esan zendun, baina ikusten badugu aurrekontua eske bi horiek ez diez agertzen. Ez diez agertzen, inun. Eta bat izan like kopuru, bueno, ez da beste munduko kopuru bat izango, baina hogen barrena egin behar dan, eta bat egiten dugu proiektu horrekin, EH Bildu bat egiten du proiektu horrekin, hor joango da diru desente bat non ez dugu ikusten aurrekontu honetan. Eta hori guretzako larria da. Eta bestela, begok esan dakoa, 24 kreditu transferentzia gutxi gora bera, 8 milioi eurokoa izan dira, 8 milioi, aurrekontuaren laurdena bideratu da transferentzi kreditu. Ze pisu deko orduan gaur aprobatuko dugun aurrekontua? Ze pisu dauka? Benetan, guretzako larria deritzogu transferentzia kredituak noski baietz, egon behar dire larritasun gertatzen direnean, San Miguel kaleko sokaboia edo alako gauzak etorten dira, eta alako. Baina planifikatuta baldin badago gauza bat. Adibidez, hogen barrenako, ondo deritzogu eta ikusten dugu beharrezkoa dala, baina ez agertzen aurrekontuetan, benetan aurrekontu hauek horrek ez agertzeak zilegitasun falta adierazten dago, ezta. Eta hori izan da, pizka bat borobiltzeko, eta EH Bildu jarraituko dauz, proposamenak egiten, eta saiatuko gara herri hobeago bat egiten, beste barik. Eskerrik. Barkatu, sí, Ander. En Hogenbarrena lo que va en los presupuestos de 2026 es un estudio, sabemos que es mucho dinero. Entonces, vale, eskerrik asko. Eskerrik. Bosgarren puntura joko dugu. Aurrekontu aldaketaren behin betiko onarpenaren berri ematea. Kreditu gehigarrien, 7. espediente eta egonkortasun txostena. Miren, mesedez? Bale, bueno, hau goatuko zeate irailaren 26an egintzan bilkuran erabaki baten hasierako onarpena eman zan, 2025ko ekitaldiko udal aurrekontuaren aldaketari kreditu gehigarrien 7. espedientea 2025ko urriaren 6an jendaurrean jarri zana. Jendaurrean jartzeko epean erreklamazioak aurkeztu ziran, udalbatzak urriaren 31an egindako bilkuran ebatzi zituen erreklamazio horiek eta behin betikoz onartu zituen, eta erabaki horren bete eta gauzatze aldera, argitarapena behin betikoa argitaratu zen, barkatu, ezakit zase fetxeta, baina argitaratu dala ja behin betiko onarpena. Asko, miren. 6. puntura osoko bilkurari gastuen eta diru sarreraren betearazpenaren berri ematea, bai eta 2025ko 3. hiruhilekoari dagozkion diru zaintzaren mugimenduak eta egoera ere. Miren, ez? Bai, barkatu, aurrekoa azaroaren 5ean argitaratu zen, bale? Eske ja daude data arraroak. Hemen betiko moduan, 3. hiruhilekoari dagozkion
diruzaintzako mugimendu eta egoerak argitaratzen dira, hau da, iraiaren 30 bitartean izandako gastuen eta sarreren aurrekontuaren gauzatzea, aurtengo ekitaldiari dagokiona, eta baitare itxitako ekitaldiei dagozkien aurrekontuen gauzatzeak aurkeztu zian. Amorebieta Etxanoko udalaren 2026ko aurrekontu orokorraren egonkortasun txostenaren, zor publikoaren helburuaren eta gastu arauaren berri ematea. Miren, mesedez? Bale, hemen beti bezala, aurrekontu proiektuak bete beharreko helburuan betetzen dituela aztertzen da kontu hartzailetzaren txostenaren bitartez, eta hori da gaur aurkezten dugun txosten hori. Alde batetik egonkortasun helburua betetzen den aztertzen da, Bizkaiko Foru Aldundiak adosutako aurrekontu egonkortasunaren helburua 0,0koa da eta beteko luke. Zorraren helburua betetzen den aztertzen da eta kasu honetan Bizkaiko Foru Aldundiak adosutako zor publikaren helburua 60koa litzateke eta baitare betetzen da. Hirugarren gauza aztertzen da, da gastu araua betetzen den azterketa, eta hemen gastu araua betetzen dela egiaztatzeko kontutan hartu beharreko gastu konputagarrien kalkulua ez da egiten, ze onartzeko fasean ez dalako nahitaezkoa, hori da kontu hartzaileak esaten diguna, eta ekonomia eta finantza planaren arloan ere, ez da beharrezkoa plan ekonomiko-finantziorik onartzea, bai aurrekontu egonkortasunaren eta zor publikoaren helburuak ere betetzen direla ikusita. Mila esker, mire. Ondokoaren berri eman, Hezkuntza Zibilak egiteko alkatearen eskumena eskuordetu izana 2025ko 2008 alkatearen dekretua. Estar, mesedez? Bai, dekretu honetan hezkuntza bidauz, lehengoa, Ester Toribizko Zarandoan hasi negotzean esku ustea jarraien adierazten direnak eskontzeko ahalmena. Lenuta Catalina Espiridon Nedelku eta Romeo Lucian Rosun arteko eskontza azaroaren 29 eguerdiko 12etan. Eta bigarren Koldo Bilbao Uriarte zinegotzearen esku ustea urrengoak eskontzeko ahalmena. Maria Nektar Ralde Subirana eta Jose Gil Gonzálezen arteko eskontza abenduaren 27an eguerdiko 12etan. Eskerrik asko, Ester. Alkateak eskuordetuta, tokiko gobernu batzordeak hartutako erabakien berri ematea. Tokiko gobernu batzordea 2025ko urriaren 31tik azaroaren 14 hartutako erabakiak honek izan dira. Lehengo Sabino Arana kaleko 32. zenbakian, lehengo Martija etxean, 10 etxe bizitza eta garaje eraikitzeko obretan dorre garabia jartzeko lizentzia eta egikaritze proiektua onartzea. Bigarren, onartu EU-E egikaritze unitatea suskidura jarduketaren birparzelazio proiektuaren agiri juridiko osagarria. Hirugarren, obra lizentzia Igurko Oru Egoitzako 4. solairua eraberritzeko. Eskerrik asko, Ester. Azaroaren 25ko adierazpen instituzionala, emakumeen aurkako indarkeria ezabatzeko eguna. Jon eta Alicia, mesedez? Bai, egunon. Eudelek bidalitako adierazpena erakurriko dut euskeraznik eta Alicia Karderaz. Indarkeria matxista ezabatzeko nazioarteko eguna dela eta gogora ekarri nahi dugu indarkeria matxistak beldurrezko eta lotsasko ingurunea sortzen duela. Indarkeria jasaten dutenak bakartzeko eta isilarazteko joera du, eta biktimagileen zigorgabetasun sentsazioa areagotzen du. Izan ere, sarerik ez izateagatik eta komunitatean sustraitua ez egoteagatik, egoera horiek areagotu egiten dira, isolatuago egon daitezken emakumeen artean, besteak beste, adineko emakumeak, landa ingurune sakabanatuetan daudenak, desgaitasun duten emakumeak, emakume atzerritarrak eta bestelako baldintza bereizleak dituztenak. Komunitateak beste pertsona batzuekin konektatzen gaitu eta babes loturak garatzea eta narratiba komunak sortzea ahalbidetzen du. Horregatik, komunitateak emakumeen aurkako indarkeria matxista prebenitzen lagun dezake eta berdintasunean oinarritutako harreman inguruneak sortu, diskriminazioaren eta indarkeriaren adierazpenak tokirik izan gabe. Auzokide, lagun edo kuadrilen arteko harreman estuak goiz ohartaraz dezake indarkeria egoera gertatzen ari dela.
Komunitate feministak hurbiltasunetik eta sororitatetik indarkeria jasaten ari diren emakumeak gorputzez babes ditzake. Baita empatia adierazi eta gertuko bide laguntza ere eskaini. Halaber, jasandako indarkeria matxistari aurre egiten eta onera etortzen lagun dezake. Eta egoera horietan bere ritmoak eta erabakiak errespetatu ditzake. Tokiko komunitateak biktimen erreparazioa babes dezake. Horretarako eragindako kaltea aitortu eta indarkeria matxista salatu dezake. Eta publikoki biktimarekiko eta haren ingurukoekiko elkartasuna eta gaitzespena adierazi. Udalok erantzunkizun zuzena dugu komunitateak sustatzeko non auzotarrak, taldeak eta kuadrillak indarkeria matxistaren aurrean erne egongo diren, eta indarkeria matxista pairatzen dutenak hartu, integratu eta babestuko duen bizitza komunitarioa bultzatzeko. Era berean, emakumeen aurkako indarkeria matxistaren biktimentzako komunitate erreparatzaileak sustatzeko erantzukizuna dugu. Horregatik, Amorebieta Etxanoko Udalak honako jarduerak hauek garatzeko konpromisoa hartu du. Hurbiltasun sare lokarak indartzea, topagunea, komunitate jarduerak eta tokiko elkarteen bizitasuna zaindu. Pertsona guztiak eta bereziki emakume eta neskarik zaurgarrienak konektatzeko. Kanpotik iristen diren pertsonentzako harrera eta integrazio programak garatzea. Tokiko komunitatearekin lotzea ahalbidetzeko. Bereziki emakume eta neskengan arreta jarriz. Hezkuntza, osasun, kultura eta aisialdi ingurunetan laguntza sareak sustatzea. Zerbitzu publikoak taldeekin, elkartekin eta berdintasunaren eta indarkeria matxistaren aurkako borrokaren esparruan elkarri laguntzeko ekimenekin konektatzeko. Sentsibilizazio eta kontzientziazio kanpainak garatzea. Emakumeen aurkako indarkeria matxista, hutsαλtzen edo legitimatzen duten diskurtsoak eta jarrerak desaktibatzeko, bereziki konplizitate matxisten inguruetan. Indarkeria matxistako kasuen aurrean herritarre mobilizazioa sustatzea, indarkeria gaitzesteko eta biktimekiko elkartasuna adierazteko. Kanpaina eta kuadrillekin aliantzak garatzea sexuen arteko harreman osasungarri eta bidezko kodeak sortzeko. Dibertsitate osoan, kode matxistak eta misoginoak hausteko. Tokiko emakumeen mugimenduei eta mugimendu feministari laguntzea eta haiekin koordinatzea. Indarkeria matxistaren biktima diren emakumeak haien borrokan babesa emateko jarduerak garatzeko. Alicia. Eskerrik asko, Jon. Con motivo del Día Internacional para la Eliminación de la Violencia Machista, queremos recordar que la violencia machista genera un entorno de miedo y vergüenza que tiende a aislar y silenciar a quienes la sufren y que acentúa la sensación de impunidad de los victimarios. Estas situaciones se agudizan para aquellas mujeres que pueden estar más aisladas por falta de redes y arraigo en la comunidad. Mujeres mayores, de entornos rurales dispersos, mujeres con discapacidad, mujeres extranjeras y con otras condiciones diferenciadoras. La comunidad nos conecta con otras personas y permite desarrollar vínculos protectores y generar narrativas comunes. Por eso, la comunidad puede contribuir a la prevención de la violencia machista contra las mujeres, creando entornos de relación basados en la igualdad, donde no tengan cabida ninguna expresión de discriminación y violencia. La estrecha relación con el vecindario y amistades o cuadrilla pueden alertar de forma temprana cuando se está dando una situación de violencia. La comunidad feminista, desde la proximidad y la sororidad, puede acuerpar a las mujeres que están enfrentando violencia, expresar empatía y acompañar desde la cercanía, apoyarles en su resistencia y recuperación de la violencia machista, respetando sus ritmos y decisiones. La comunidad local puede apoyar la reparación de las víctimas desde el reconocimiento del daño causado y la denuncia de la violencia machista, manifestando públicamente su rechazo solidariamente con la víctima y su entorno. Los ayuntamientos tenemos una directa responsabilidad para fomentar comunidades donde sus vecinos y vecinas, grupos y cuadrillas estén alerta ante la violencia machista. Tenemos que promover una vida comunitaria que acoja, integre y proteja a quienes sufren situaciones de violencia. Y también tenemos la responsabilidad de impulsar comunidades reparadoras
para las víctimas de la violencia machista contra las mujeres. Por eso, el Ayuntamiento de Amorebieta Etxano se compromete a desarrollar las siguientes actuaciones. Fortalecer las redes de proximidad locales, cuidando los espacios de encuentro, las actividades comunitarias y la vitalidad asociativa local, para que conecten a todas las personas y particularmente a las mujeres y niñas más vulnerables. Desarrollar programas de acogida e integración para las personas que llegan de fuera, que permitan vincularse con la comunidad local, con especial atención a las mujeres y niñas. Promover las redes de apoyo en entorno educativo, sanitario, culturales y de ocio, conectando los servicios públicos con los grupos, asociaciones y las iniciativas de apoyo mutuo en el ámbito de la igualdad y lucha contra la violencia machista. Desarrollar campañas de sensibilización y concienciación para desactivar los discursos y actitudes que banalizan o legitiman el ejercicio de la violencia machista contra las mujeres, especialmente en entornos de complicidades machistas. Promover la movilización ciudadana ante los casos de violencia machista para mostrar la repulsa entre la violencia y la solidaridad con las víctimas. Desarrollar campañas y alianzas con las cuadrillas para construir códigos de relaciones saludables y equitativa entre los sexos, en toda su diversidad, quebrando los códigos machistas y misógenos. Apoyar y coordinar con el movimiento feminista y de mujeres local para desarrollar actuaciones para acuerpar a las mujeres víctimas de la violencia machista en su lucha. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Alicia. Ainhoa. Bueno, egun ondan hori. Hasteko, Eudeleko adierazpen instituzionalari dagokionez, guri ere oso garrantzitsua iruditzen jaku, tokiko politiketatik erasotuen osatze eta sendatze prozesuan komunitate feministak sustatzea, ezinbestekoa da zaintza sare guzti horiek aktibatzea eta babestea, Euskal Herriko mugimendu feministak, zein bertako herriko talde feministak aldarrikatu dauen moduan historikoki, ez? Eta termino orokorretan, zuzena iruditzen jaku adierazpena, kontuan hartuta azaroaren 25ko izaera, edo egunek dekon izaera, erabiltzen diren hitz konkretu batzuekaz edo, desadostasun batzuk deko guzen arren, ez? Alan dabe, udal honek babesten deusen edo egiten deusen adierazpen instituzionala edo gehienekaz gertatzen jakun moduan, oraingoan be, sentsazio gazi gozoa dekogu. Alde batetik, betiko kontua gaitik, hartzen diren konpromisoak oso orokorrak direlako, eta beti faltatzen jaku herriko errealitatea kontuan hartuta, herri honentzako hartu behar diren neurri eta konpromiso zehatzak definitzea eta izendatzea. Jendearen beharrak kontuan hartuta. Eta bestetik, uste dugu falta dela, gaur-gaurko ematen ari da oldarraldi kontserbadore eta ultraeskuina seinalatzea, eta hori auspotzen deurien konplizitate sare guzti horiek seinalatzea, ez? Feminismoak egunerokotasunean sufritu eta pairatzen dobelako violentzia hori. Sektore reakzionarioen beste oldarraldi baten aurrean arkitzen gara, eta impunitate oso sari dira han eta hemen, eta uste dugu herritik be dagokigula errealitate hau konpartitzea eta horren aurrean konpromiso zehatzak hartzea, zornotza ez dauelako diskurtso horietatik salbu. Eta hortik doa aurten Euskal Herriko mugimendu feministak abiatutako kanpaina edo lan lerroa, konplizitatezaren aurrean erresistentzia feminista lelopean. EH Bildutik bat egin nahi dugu bertan konpartitzen den diagnostikoagaz, baita be gaur gure herrian talde feministak antolatutako elkarteratzeagaz be. Amaitzeko, ez dugu esan barik itzi nahi, iazko azaroaren 25etik aurre arte, indarkeria matxistaren aurpegi lasgarriena eta bortitzenak 6 eraildako utzi dituela. Hemendik besarkada bana bidalina utziegu zenide eta lagunei, guk ez dugu hasten. Beste barik, eskerrik asko. Eskerrik asko, Ainhoa. Alicia? Egunon berriro. El 25 de noviembre es un día que nos atraviesa como sociedad, una fecha de memoria, de denuncia y de compromiso. Una jornada para recordar a todas las mujeres asesinadas a manos de la violencia machista, para acompañar a las supervivientes y a sus familias. La violencia de género continúa siendo una de las expresiones más graves de desigualdad y una de las mayores vulneraciones de derechos humanos en nuestra sociedad. A pesar de los avances, persisten formas estructurales y emergentes de violencia que afectan a miles de mujeres cada día, también en Euskadi. Nuestro compromiso con la igualdad y los derechos de las mujeres es firme y activo. Nuestra respuesta frente a esta violencia machista tiene que ser colectiva, comprometida con todo tipo de violencia, física, psicológica, sexual, económica, digital, vicaria.
Esta última es la forma más cruel de violencia machista. Entre todas y todos tenemos que seguir avanzando hacia una Euskadi libre de violencias, más igualitaria, más justa y más libre para todas. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Urrengo puntuara joko dugu, 11. abenduaren 3ko adierazpen instituzionala euskararen nazioarteko eguna. Jon, mesedez? Bai, egunon berriz, eudele bideraitako aldarrikapena irakurriko dut, Jaurlaritzako Foru Aldundien eta UEMaren babesarekin, bai. Euskara zugan, nigan, gugan. Euskararen nazioarteko eguna 2025 adierazpena. Euskarak bide luzea egin du, luzeena agian Europa zaharrean. Eta hala ere bere bidea ez da amaitu. Bizirik dirau, hasi eta berritzen ari da. Zein da sekretua? Zein indar, zein ilusio izan da gure hizkuntza gaur arte ekarri duena? Milaka urte, milaka pertsona, milaka amets eta ahalegin. Norbanakoen indar isilak belaunaldiz belaunaldi, gure hizkuntza zaharra gazte bihurtu du. Debekuen aurrean eutsi genuen, isilaraztearen aurrean hitza berreskuratu genuen. Euskara gure zaharren hizkuntza izatetik gazteen hizkuntza izatera pasada. Argi izpi berri hauekin marraztuko dugu etorkizuna. Euskararentzat aukera berriak zabalik daude. Hasi eta berritu dadin lanean ari gara. Bizigaren mundu nahasi eta aldakor honek ordea zaildu egiten du komunitatearen indarra eta zentzua. Hiztun komunitatea ez da berez mantentzen. Zaindu, elikatu eta piztu egin behar da. Horregatik unea da. Euskararen erabilerako eta transmisiorako bide berriak jorratzeko unea. Aisialditik lan munduraino eta norbanakotik erakundetaraino. Euskaraz hitz egiteko gune erosoak sortzeko unea. Belaunaldi berrien artean euskararen transmisioa indartzeko unea. Euskararen ezagutza zabaltzeko unea. Erabilera sustatuko duten ingurune biziak zaindu eta berriak erabasteko unea. Euskararen bizi berritze prozesuari segurtasuna emateko, indarrak biltzeko eta urrats berriak eta ausartak egiteko unea. Asko dugu egiteko, badugu zer hobetu, eta pres gaude. Euskaraz dakiten eta oraindik ez dakitenekin batera, elkarrekin egiteko. Eskerrik beroena urte luzez euskaraz bizi eta biziarazi dutenei. Zuen lan isilak ekarri gaitu onaino, eta etorkizunak oraindik ere zuen beharra du. Posetik, atxikimendutik, ilusioz eta emozio positiboetatik abiatuta euskarari distira emateko, eta euskara guztion hizkuntza bihurtzeko. Euskara da, guztiontzat da, euskara ezagutzen ez dutenentzat ere ate berri bat da. Batzen gaituen hizkuntza bat, elkar ulertzeko gonbidapen bat, mundu berri bat irekitzen zaio euskarari, eta euskararekin edonori. Ate berriak zabaldu eta lur zoru berriak landuko ditugu, denon artean. Hasi emankorragoak ditugu lur berria ereiteko. Atzeak erakutz diezagula aurrea nola dantzatu. Norberetik hasita egingo dugu bidea. Guztion baitan baitago euskararen jauzia. Zuga, nigan, gugan. Eskerrik asko. Asko, Jon. Bai, berri berobe euskararen nazioarteko eguna jarraitu behar dugu ospatzen. Eta hainbat lehen esan duen moduan, adierazpenekin beti gure sensazio gazi gozoa da. Euskarak ere azken boladan jasotzen duen oldarraldia handia dalako. Itzela. Eta egia da, hitz politak irakurri ditugu. Poema hau politak. Hiztun komunitatea ez da berez mantentzen, zaindu, elikatu eta piztu egin behar da. Zelan ez egin bat honekin. Eta euskararen erabilerako eta transmisiorako bide berriak jorratzeko unea da. Bai? Eta guztiz adoz hitza hauekin, guztiz adoz. Baina lan hau aurrera eramateko eta zornotzara ekarriz, gobernu taldeari okurritu jakon gauzetariko bat da, errepetean eta aurrekontuetan holan esan dugu, ezta? Euskara teknikari baten lanpostua amortizatzea, kentzea. Ez dut barrio Rafa aipatuko, bai? Pertsona gutxiako euskara zerbitzuan. Eta nola egiten dira eta nola eramaten dira gauza guzti hauek aurrera
jende gutxiagorekin lan gehiago egin behar dugunean. Eta zein da udaletxe honek hartzen duen konpromisoa? Aurrekontuetan euskara zerbitzuari 370.000 euro. Euskaltegiari 420, gehienak soldatetan. Bertotik eramaten ziren proiektu batzuk, adibidez Itanoa, bertan bera. Beste batzuk, Jonek lehen esan du, udal euskaltegiak eramango dauena, ezta? Baina egiten danean adierazpen instituzional bat, konpromiso batzuk hartzen dira. Hemen ez da konpromisorik. Ez da konpromisorik. Hitzetatik haratago joan behar gara. Joan behar gara. Hau, ematen dau, hemen lagun batek esaten zuen moduan, amodiozko poema bat. Eta amodiozko poematan idatzita gelditzen da. Idatzi hitz politzak jartzen ditugu. Baina gero, ez dugu ezer egiten. Eta gure ardura instituzio moduan da, behar diren baliabide guztiak jartzea. Eta Jonek esan da, errekurtsoak beste leku batzutan jarri behar dira. Ez dakit nik. Ze euskarak euskaldun egiten gaitu. Eta askotan hori alde batera izten gabiltza. Idatzi honetan baita ere, sarren hizkuntza izatetik gazten hizkuntza izatera pasatu da. Baina ikerketak esaten dabe zorrontzan, gazten artean iaia hizkuntza akademikoa dela euskera. Orduan, zelan egingo dugu guzti hau? Udaletik gure konpromiso zehatzak ez baditugu hartzen eta gero betetzen. Ze beste inoz irakurri ditugu konpromisoak, baina gainetan gero papeletan gelditzen dira. Bai? Eta azkenean esaten dugun moduan, prest gaude, noski, gu prest gaude, aurrera egiteko eta arkalaz lan egiteko. Ez dakit azkenean hitz hori ere emoten da gorroto egingo dudala. Arkalaz. Zer da arkalaz? Arkalaz hitz bat da, edo arkalaz da bat bestean bakarrik alboan egotea, edo alkarregaz lan egitea da. Hemen ez dago modurik hori egiteko? Ez dago modurik. Eta udal moduan ze konpromiso hartzen dugu, horritzten dut. Egia da, babestu egiten dugula. Bai? Baina hemendik hitzetatik haratago joan behar gara. Beste barik eta konbidatu noskidan moduan, euskararen inguruan antolatuko diren ekintza guztietara. Batzuk apur bat egitaragoa eta hori komentatu gendun, apur bat pobrea, eta azkenean bai egin duzue, abenduaren 3 sartu duzue ekintza konkretu bat, eta eskertzeko modukoa da. Bai, segun horretarako ez eguen eserra aurrikusita. Baina, bueno, ikusiko dugu, udaletxe hau zen norabide hartzen duen euskararen inguruan ere. Beste barik. Eskerrik asko. Sí, bai. Bueno, soy la única persona en esta corporación que no habla euskera, pero mi compromiso con el euskera siempre sí será firme y total. Ni naiz korporazioa honetan euskaraz egiten ez duen euskera, bakarra. Baina euskararekin dudan konpromisoa beti da, eta izango da, irmoa eta osoa. Eskerrik asko. Azkenengoko puntora joko dugu eskariak eta galderak. Baten bateko adeko zeo zer? Bueno, bukatutzat emoten dugu gaurko pleno. Egun hona